Zer gertatzen ari da Bizkaiko mendietan? Oso modu errazean azalduko dugu zergaitik gauden berde koloreko basamortu izateko bidean. Lehenengo eta behin, argilaga beratu behar da gauza bat. Gure mendietan dauden pinu eta eukalipto ilara amaigabe horiek ez dira basoak. Horiek ustiapenak dira, kanpotik ekarritako landare ustiapenak. Eta horiek gure ekosistema aldatu eta aldaketa klimatikoa areagotu egiten dute. Hemen, eukaliptoaz egingo dugu berba. Izan ere, landaketa horiek urtetik urtera zabaltzen ari dira gure mendietan. Baina, zergatik landatzen dira hainbeste eukalipto gure lurretan? Arrazoi nagusia bere hazkundea da. Australiatik ekarritako landare exotiko hau oso arin hasten da, eta paper pasta ekoizteko erabiltzen da. Hortze dugu industria kutsatzailenetariko bat. Horrez gain, eukaliptoa moztu ostean, landare berriak ateratzen dira arbola ipurdietatik, eta horiek zuhaitzelduak egiten dira berriro ere, ezer landatu behar barik. Horrela, beste 2 edo 3 aldiz ere. Landare berriak sartu behar ez direnez, dirua aurrezteko modua ikusten dute batzuk. Baina arazo larria dugu aurrean. Izan ere, eukaliptoa espezie inbaditzailea da, kontrol barik hasi eta izurrite bihurtzen da. Zein arazo dakartzate eukalipto landaketa izugarri horiek? Segidan, 12 arrazoi emango ditugu. Horietako batzuk pinu landaketei ere badagozkie. 1. Eukaliptoa oso arin hasten da. Ur ugari behar duelako. Horrek ondorio larriak dakartza, lehorteak gogorragoak baitira. Are gehiago, lurpeko ur korronteak, akuiferoak eta iturburuak ere lehortu egiten ditu. Hori dela eta, aditu batzuk alerta jo dute, eta eukalipto sail horiei basamortu berdeak deitzen diete. 2. Ura bizitzaren sinboloa da, izaki guztion ondarea. Gutariko bakoitzak, partikular, enpresa zein elkartea izan, hilabetero ordaintzen dugu kontsumitzen dugun uraren ordainagiria. Eukalipto landaketa horiek, berriz, milioika litro ur kontsumitzen dituzte eten barik, eta harritzekoa bada ere, ezta sentimo bat ere ordaindu barik. 3. Eukaliptoa denbora gutxian hasten da. Ur kontsumoa eta eguzki argia guztiz monopolizatuz. Hori dela eta, etsai hilgarria da espezie autoktonoentzat. Haren ondoan, ez daukatelako bizirauteko aukerarik ere ez. 4. Eukaliptoak ez du bat ere laguntzen lurzorua aberatzago eta emankorragoa egiten. Haren hostoek ez diote nutrienterik ematen lurrari. Eukaliptoak lurzorua degradatu eta agortu egiten du. Bizkaiko espezie autoktonoen mendi magaletan, berriz, oso lur aberatz eta emankorrak sortzen dira. 5. Eukalipto sailetan, flora eta fauna autoktono ugari galtzen da. Okilek, ontzek eta beste hegaztiek ere ez dute abiarik egiten. Intsektuak, satorrak, saguak, zizareak, ez daukate bizitzerik lur trinko horietan. Ezinbestekoak ditugun erleek ez dute topatzen enborzulorik euren erlauntzak egiteko. Perretzikoak eta onjoak ez dira hasten halako lur trinkoetan. Ez intzaurrik, ez gaztainarik, ez da bestelako basa fruiturik ere. Dena galduz doa. 6. Zientzialariek biodibertsitatearen mehatxurik handienetakotzat jotzen dituzte espezie exotiko inbaditzaileak. Esate baterako, hemen, suntzitu egin nahi dira. Asiako listorra, Pampako luma erratza, bisoi amerikarra, Floridako dortoka edo txilka. Eta beste alde batean, milioika eukalipto dauzkagu. Landare inbaditzailerik handiena, milaka eta milaka hektarea okupatzen, modu legalean, eta gainera, diruz lagundua. 7. Bizkaian, flora eta faunako 300 espezie baino gehiago dauzkago arriskuan edo galtzeko zorian. Katalogoan daude. Az gaitezen pentsatzen. Geure baso autoktonoa berreskuratuko bagenu,
geure baso bizia horrek eragin zuzena izango luke arriskuan dauden hainbat espezie berreskuratu ahal izateko. Hala nola, saguzarra, urtzakurra, arrano gorria, saizuria, saiarrea, eta abar. 8. Arbolak mosteko sasoia heltzen denean, eta hori 10-15 urtera izaten da, eukalipto sailetan matarraza egiten da, eta horretarako makina astunak erabiltzen dira. Lursail handiak ipurditik moztu, eta basamortu bilakatzen dira. Horrexegatik, euria egiten duenean, urak lur guztia arrastratzen du. Gainera, makina horiek lehengo bideak eta bidezidorrak apurtu egiten dituzte, eta mendiak pistaz josita geratzen dira. Matarrazak birrinduta lagatzen du dena, samina eragiten duen paisaia. 9. Eukaliptoek izugarri zabaltzen dituzte suteak. Suak on egiten die, eta sugarrei aurre egiten diete. 2020 hasieran, Australian sute beldurgarriak izan ziren. 500 milioitik gorako animaliak hil ziren. Hain urrun joan garik, Galizian eta Portugalen ere, 2017an izan ziren zuteetan, 452 hildako gertatu ziren urrenez urren. Eta gogore ezazue, 2015ean hemen bertan izan genuena. Berango eta Uribe kostako biztanleak beldurrak airean izan zituena. Klima aldaketaren ostean, gero eta lehorte handiagoak bizi ditugun sasoi honetan, eukalipto landaketa horiek hondamendia dakartzete Bizkaiara. Basoko zute suntsitzaileak eman daitezke, eta herritar gehienak ez gara horretaz konturatzen. 10. Zelakoa da udazkena Bizkaian? Eukalipto sail horiek ez diote kolorerik ematen gure paisaiari. Galdu egin ditugu hain gureak izan diren basoetako kolore gorrizkak, horizkak, okreak. Landaketa arrotz horiek ostu egin digute udazkena, kolorez jantzitako udazkena. Gure baso autoktonoek urteetan eta urteetan opariz ematen zigutena. 11. Monolaborantzako zuhaitz landaketetan asko errazago zabaltzen dira gaitzak eta izurriteak, eta horiek tratatzeko fumigazio masiboak egiten dira. Eta zer dakar horrek? Airea kutsatzea, lurzorua eta errekak pozoitzea. 12. Australian, bertako koalek eukaliptoaren horriak jaten dituzte. Hemen, Bizkaian, ostera, milioika eukalipto dauzkago, baina halako animaliarik ez. Bizkaia, gure lurra, gure ondorengoena. Zelako bizilekua lagoko diegu geure seme alabei? Bizirik gabeko lurra, hila, agortua, baso barik, basapizti bakoa, udazken hildakoa, basamortua. Harritzekoa da, benetan, bizkaitarrok tradizioz, horren joera naturala, horren mendizaleak izan da, orain eukaliptos jositako Bizkaia ikusi eta onartzea, beste barik, berde koloreko basamortu hau. Klima aldaketaren eta lurra lehortzearen kontra egin gure badugu, geurea den baso autoktonoa berreskuratzea da lehenengo pausua.